ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan, batere eta batere hitzak bereizten ikasiko dugu. Berdinak iruditu arren, bai esanahia eta bai idazteko modua desberdinak baitira. Horretarako, bakoitzaren esanahia zein den ikusiko dugu lehenengo. Hitz bakarrean idazten den batere hitzak erabateko gabezia adierazten du. Ezezko esaldietan erabiltzen da, eta adjektibo zein adverbioen graduatzailea da. Adibidez, ez duzu batere ongi ikusten esaten badugu, ez duzula inondik ere ongi ikusten esango dugu. Ikus ditzagun adibide batzuk. Filmea ez zen batere ona. Arazo horrek ez nau batere kezkatzen. Eta beste kasuan, bereizita idazten dugunean, batere bereizita idazten dugunean, bakar bat ere edo bat bera ere esan nahi dugu. Adibidez, ez zuen hitz bat ere ulertu esaten badugu, ez zuen hitz bakar bat ere ulertu esan nahiko dugu. Edo, ez zuen hitz bat bera ere ulertu. Argiago ikusteko, goazen praktikatzera. 10 ariketetatik bakar bat ere ez dut egin. Hori da, 10 ariketetatik bat ere ez dut egin. Bereizita idatziko dugu. Julenek egin duena ez da inondik ere harritzeko gauza. Oso ondo, Julenek egin duena ez da bat ere harritzeko gauza. Ez zuen hitz bat bera ere ulertu. Primeran, ez zuen hitz bat ere ulertu, bereizita. Gogoratu, bat ere hitz bakarrean inondik ere adierazteko, eta bat ere bereizita, bakar bat ere esateko. Horrela ez duzu akats bat ere egingo. Hurrengora arte!